Bueno, ni... Ezta? Bai. Ni Ainhoa naiz, eta 29 urte dauzkat. Hemen atzian ikusten dan, eta gauta dago mendixekin, baina mendioien atzian dagoen Elgeta herrixan jaio nintzen. Eta han bizi izan nintzen 8 urte nauzkan arte, zoriontzu. Herri txiki bat, eskola baten batzen ginen 2 ikasturteko umiak, eta gisa esan oso oroitzapen onak dauzkat Elgetako sasoitik. Baina, 9 urtekin Bergarara joan ginen bizitzera, eta ikusten zen oso ohitura diferentiak zerela herri horretan. Esango, jende irudun haua eta ohitura diferentiak ikusten ziren. Elgetan karameluak gomeketan bakarrik erosten ziren, eta han hasi ziren agertzen astelenetan, martitzenetan, eguaztenetan, danean. Eta, diferentzia handixena igual hori, gure amak esaten dau beretzako bentaja zala, ni libre hau ikusten ninduelako, edo, adin horretan bestela tasista lanak inbiarko zitxulako Elgetan, ezta? Eta han bizi izan nintzen 18 urtera arte. Eta gero joan nintzen urtebetez ikastera Bilbora, gero nintzen 4 urte Zarautzen bizitzen, gero handik Gasteizera, eta Falla, Iruña eta berriro Zarautza. Ikusten da herri askotatik botan abela. Eta, Nafarroan bizitzean eretzako izan zen plazer handi bat, Euskal Herria ez dela bakarrik EAE ikusteko, eta hango eta Fallako garizoro handi haiek, eta euskara ikasten zebilen jendia, eta beste Euskal Herri bat, ezta? Dana ez da hemen bezain euskalduna, baina ikusten zen jende abertzalea, nahiz eta ez izan euskaliztuna, bazeokana gogoa Nafarroa euskalduntzeko, eta oso oroitzapen onak dauzkat handik. Eta ona bueltatzerakoan, post bat izan da berriro Gipuzkoan bizitzea, igual euskal kultura biziago dagoela, eta orduan nik lagunen artean eta giro naturalagoa igual bizi dutela, ez? Han gehiago zen lan egitea zerbait lortzeko, eta hemen igual disfruta egiten duzu gehiago, eta lan egiten duzunean beste arlo batzutan lan egiten duzu, edo lortuta garen gauza batzuk hobetzeko edo, ezta? Eta kantua paixak, eta hemen normalauak die, han gehiago kostatzen zen. Eta holan izan da, nire bizimodu oinarte herri ikusiko da hemendik aurrera segiten dagoen. Oso ondo. Listo, ez? Ondo.